jendeak partidu handiak ikusi nahi ditu. Horregaitik mexikarren aldeko txalu horiek. Ondo pilota jetxi, hori ere barruan da, gora. 17 eta 26, 40 da partidua. Alberdi eta Agirrek azera eskasa eman diote partiduari. Baina pixkanaka ari dira partidu honetan sartzen. Horra, barruan da, osta, baina barruan da. Lakaiek errebote lanetan jarri Agirre, baina honek asmatu ez. 27 eta 17. Horratzean bueltak ikusi duzuen horixe Pepe Musi, ondoan Fernando Casado, eta horra tantoa errepikaturik. Motz gelditu zaio errebotea Pedro Agirreri, eta eramaterik ez. 27 eta 17, Rekalderen zake. Motz. 18 eta 27. Mexikarren aldeko oiuak Bertzenia pilotalekuan. Eta Pedro Agirrek zerbait landu behar badu, hori zakea da. Zakean ez du bate minik egiten. 19 eta 27. Zer duzen inigo hemen bueltarik izan daitekela edo hori ametxetan eritzea da? Ez bueltarik ez uste ikusiko dugunik, baina zekira sartu dira jokoan Alberdi eta Agirre eta 30 tanto inguru egingo dituztelakoan nago. Ea bada, usteak betetzen diren, horra Rekalde. Eta azken momentuan sartu da Alberdi, ez zirudien sartzeko asborik zueni, baina azkenean hori erabaki agian Agirrek ala egindu duiolako eta era behartuan eramaterik ez. Beraz, 28 hegoaldekoek eta 19 dira mexikarrak. Ondo, oso ondo. La calle. Alberdi, pelota zabalera. Papera. 20 eta 28. Arazoren bat badu Pedro Agirrek erdiko behatzean. Munduko txapelketa honetan bizitzen ari garen kiroltasunaren seinale oraintxe gertatzen ari dena. Pepe Musik esparadraporik ez zuela eta galdetu beharrik ere ez dio izan Fernando Casadori. Honek ere boltsatxotik esparadrapo atera eta hau denona da esanez eskaini dio. Kiroltasuna handia pilotarien artean izugarria, naiz eta hau ere aipatu beharra dagoen hainbat istilu bizi izan diren epaileak direla eta batiz bat fronteniseko partidutan 2 egunetan bentsat ikusi ahal izan du jendea, ikusleak eta epaileen arteko eztabaida oso gogorrak. Pentsa dezakezue epaileak zeinen alde arituko diren zalantza baldin bada, baina orokorrean esan daiteke oso ondo ari direla. Horra Rekalde. Agarra da. Perdi eta tantoa. Nik uste partiduko tantorik onena hau izan dela. Botatako bainaki. Dudarik gabe. Horrentxe ikusiko dugu. Oso ondo jarri duela txaparen gainean. Eta nik uste partiduko tantorik onena hori izan dela. Barruan izan daiteke, alaxe da. Ondo Rekalde, ea zer egiten duen, pilota zabaldu, lurrean da Alberdi, hori tanto izan daiteke tantoa. Oso ondo Pedro Agirre. Oso ondo pilota etxiz, 22 eta 28.
Tanto bukatu bezain pronto sorion du Pepe Muzik. 22-28, ze ondo jetxi duen pilota. Mexikako ordezkariak, atzelariak. Iruditan duzuen gizon honek. Eta zakean, hortxe du. Akatsa oso gutxi ateratzen du, eta hemen zake oso garrantzitsua da. Orain, barruan izan daiteke, bai barruan da. Aukera Alberdirentzat. Ormabikoa, hel daiteke bai, heldu da. Era hora. Jendea berotu egin da hemen. Berotu egin da bai. Pelotariak zuzertzarekin batera. Eta eskerrak puntuak ez dela jokoan gaurko partiduan. Mexiko ez du jarraitzaile handirik ekarri, askorik ekarri bere delegaziotik. Baina jendea normalean interesik ezpaldin bada behintzat aularen alde egon hori da eta gauza hori gertatzen ari da gaur Hendaiako Beltzenea pelota leku honetan. Espainiako selekzioa genuen favorito, baina erreakzio polita egin dute Mexikokoek eta jendea beroien alde jarri da. 22 eta 10 behintzat izan dira. Eta orain 12 tantu atzetik joatetik, 7 tantu atzetik joatera pasatu dira. Beraz, badirudi pixkanaka gorantz ari direla jokoan Alberdi eta Agirre. Hori ikuskizunaren onerako da. Akalleta. Hor, tantoaren erdia behintzat suerteari eman berko zaio. Beste erdia Alberdien meritoa izan daiteke. Ezakit, guri alde egindako pilota iruditu zaigu, baina Nik uste pala jartzera joan dela, tantoa salbatzeko. Eta suertea izan du bestea nahiko aurruti zegoelako, tantoa egitera ez delako joan, baina nik uste pala tantoa salbatzeko ongi jarri dela. eraman Agirrek, etzen bate erraza pilota hori. Rekalde hori gaiztoago da oraindik, hori ez dago da materi. 30 eta 23. Tantu faltan dira hegoaldekoa. Lakalle. Pilota zabaldu. Alberdi eraman. Horrengoan ez. 31 eta 23. Tantutako aldea, horra errepikapena. Ustia eman eta ondo enpalatzen saiatu den arren Alfredo Alberdik asmatu ez. Eta 32. Tomás Lakalle eta Juan Recalderen alde. Naparrak izango du sakea, bitartean horra aurreko sakearen errepikapena. Barruan izan ote den iruditu zaigu, baina ez dala izan. Osta izan da laugarren kuadroko marraz aurretik botea. Hortxe, nahiko zalantzazkoa ez da, baina Bai, nik uste arrastoren gainean egin duela marraren gainean eta beraz falta izan da. 24 eta 32. Haze pilota eraman duen Rekaldeek. Irristatu egin da gainera Lakalle eta min hartzeko moduko posturan erori. Ez dirudi ezer duenik. Alberdi ondo jokatu du pilota. Orain Agirre. Lakalle. Errebotea eraman behar, ez da arraza izango ez. 33 eta 24. Orain ikusiko dugu ea Tomás Lakallek minik hartu duen erori den une horretan. Bitartean horra errepikapena, lehenengo zoruan egin du botetxoa, gero motz-motz atzeko horman, eta boterik ere egin gabe hilik geratu da pilota hori atzekalde horretan.
Agirrek sake egin duen momentu horretan, erantzutera joan da, irristatu egin du. Zurrera joan da, baina badiru dirutxenez partida bukatzeko. Irango duela. Gero ikusi behar, zaintiratu horrek zer eragin izan dezaken. Nahiko larri dira hemen gauzak, gogoratu esan bezala Luis Teberio lesionaturik dela, ustegunean probatu beharko du ea zer moduz dagoen, baina oso oker letorkioke iparraldeko jokalariari, aurrelariari, ordizikoari, orain lesionatzea, egian aukera hundia izan dezake munduko txapelketa irabazteko eta penagarria litzateke ez jokatzea. Eta atzeri eskapada egin dituen hor aurrekaldean dagoen epaile horrek, partida ziorduko Ertzarekin jo eta gero ies egin dio oraingoaren antzera pelotak Alberdiri eta gauza berbera gertatu zaio oraingoan. Ez dakit seguru, oso seguru ikusten duen bere burua aurreko epaileak. 26 eta 24. Agirre eraman. Esa pilota gara Rekaldek, hori Rekalderen tantoa da. Ez Alberdiren hutsa. Zugarri asko abiada. Eman dio pilotari. Beraz, 37 eta 24. Orain pilota zabaldu. Alberdi ozta eraman. Berriz ere zabal aldera. Agirre eramaterekin nahiko lan. Orain gaiztoagoa. Ezkerraz ondo. Akaria jetxi. Alberdik eraman. Rebote hori ez da frontizera heldu. Azken txampan tanto guztiak ego aldeko entzat gogoratu 24 eta 22 izan dela markagailua eta 6 tanto jarraian egin dituzte Tomas Lacalle eta Juan Recalde. Horra, Parraren sakea eta azken urren tantoa horixe, 29 eta 24. Jendearen txaloak, ez dut jendea oso ondo pasatu duela partidua dugusten. Zabalera, Agirre gora eta amaitu da partidua. 40 eta 24 garaipena ego aldeko entzat, Tomas Lacalle eta Juan Recalderen entzat. Hau izan da guztia, Inigo, espero genuena. Bai, espero genuena, askoz ere gehiago dira une honetan Ordizi eta Iruñako pelotariak, mexikarrak baino. Baina nik uste azkenean itxura zokatu dutela, Alberdik eta